Así. Maite ditugu vampiroak, maite dugu. Josemi! Zuek bezalako jendiaje zoragarria. Badakizue zertara etorri zareten. 625 lagun zaudete hemen. 500 izan dira antxoki zarrean. Konforme denok joango gara infernura. Hor atxean badaukagu beste jendiaje mota zoragarria ere. Baina nik akordatu nahi dut, hemen daudenekin esaterako musika sortu zuten Pascal Gaine eta Xabat Lertxundirekin. Akordatu nahi dut esaterako euskeratu zuten bi genio hoiekin, Gorka Lascano eta Koldo Suazo. Akordatu nahi dut, zuek bezalako jendiaje guztiarekin akordatu nahi dut esaterako hemen dagoen ene Altxoko, Eneko, Durangoko, Handia, akordatu nahi dut esaterako Balgazki zuzendariarekin, Gorka Gómez Landeurekin. Akordatuko gara denekin, baina orain badakizue errementariak usue edukala. Orduan, mesedez, badakizue Kandido Uma etorri. Arabako herrizka hartan badagoela taberna bat, badagoela ostatu bat, eta bertan tabernero, nola ez, Josan Begontxea, eta Amaia Miguel. Orain Jakina eta Berorika badakizue. Arabako Diputazioko edo Foru Aldundiko goi mailako funtzionario Isabelino Onalfedo Tormedi Beugas. Damutuko zaretela txistu horiekin, ikusiko duzue zer gertatzen zaion Onalfedori. Badaukago ekoizle bat, badakizue, baditugula ekoizle pila, Euskadi, Espainia eta Frantziaren arteko ekoizpena delako. Baina hemen dagoena da justu lehendabiziko Euskadi eta Georgiaren arteko filma ekoiztu zuna, Luis de Osa. Behar bada, Jose Miguel de Barandiaranekin batera, kulpante nagusia hemengo errobiko
Seme Kutxuna, Paul Urquijo Alisto. A ver. Bueno, lehenik eta behin... Apa, lehenik egoz, jodete pila dago. Ez da bete bakarrik behar. Lehenik eta behin, eskerrik asko etortzeagatik. Oso berezia da niretzako momentua, bakizue urte pila dara matzala luzemetraiarekin, laburrekin eta bar, eta hau da nire lehenengo luzemetraia, eta niretzako ez dago egoerarik hobeagoa pelikula orkesteko, eso, eskerrik asko. Azkenean, monstruak existitzen dira, maite ditugu demonioak, maite ditugu mina jasandako eraginapean dena dakiten neskatoak, maite dugu infernua. Zergatik zuek zaretelako infernua. Eta badakizue, vosotros sois el infierno y lo sabéis, vosotros sois los monstruos y lo sabéis. Somos nosotros los monstruos, ¿no? Ese es el tema. Y bueno, ¿ah, es? Bueno, Banoa. Bueno, zer... Orain, haue, jeitxiko dira, infernu aldera, ala, dena. Errementari kontik. Itxaliko dira argiak, itxaliko dira argiak, eta orduan zuk aterako duzu edakize, eta esango dituzu zure azken itxen, edo azken aurrekoak momentuz. Baki azkeneko hitzak, usten bai azue. Ez bai azue usten. Agian, pare bat urte bai, barru Azken aurrekoak. Hemen momentu honetan, bale? Bai. Bagun, aldiak, jeitxi edo itxali, infernuan gaude, zua bakarrik, mesedez. Baso bat egiten. Bueno, eskatu behizuet joku bat etara jolaztea, bale? Bueno, nik bakizue patxerometraren ipuinan oinarritu dara ipuina, eta zuen ipuina da, nirea da, guztion ipuina da. Sabéis que basado la película en el cuento de Pachi Arrementaria, es mi cuento, es vuestro cuento y por lo tanto también es vuestra la película. Si no es para vosotros, no es para nadie, eso que lo sepáis. Y bueno, imaginaos que tenéis 30 años menos, 30, 40, bueno, 20. Imaginaos, de repente esta sala está llena de niños. Es la típica irtera, la típica changoa que vais al cine a ver una peli, ¿no? Así, ¿vale? Pero hace 30 años. O imaginaos que estáis en pijama y habéis ido al videoclub a alquilar Cristal Oscuro, El Laberinto o Legend, ¿vale? Nik bihotz horrekin egin dut, 80. hamarkadan jaio nintzen, eta hori da gustatzen zaidan zinema, musturen zinema, eta euskal folklore eta mitologia maite dut. Beraz, sentí zaitezte, sentíos niños, y espero que os guste. Muchísimas gracias.